Iñaki berriz ere martutenen. Bai, kanpoaldean. Kanpoaldean. Hori garrantzitsua da, ezta? Hombre, barruan egotea ez da xamurra, Ze oroitzapen ekartza dizkizu eraikin honek? Espetxe guziak daukaten, horitzapen txarra alde batetik, ez? Baina, bueno, gero beste alde batetik bazen alako irikitasun bat hemen, eta orduan, aukera hori eman zigun, ez? Besteren artean Imanolenen kontzertua, ez? Montatzera edo, ez? Bueno, edo behintzat onartu zuten, ez? Hori egitea. Xoritua nuatua biegales zairia, Espainiala juaiteko elirradi bortia. Nola iritsi zitzaizun zuri, ihesaldian parte hartzeko proposamena? Bueno, proposamena, besterik gabe kideak aipatu ziaten, hau zeok, montatua, eta, bueno, jode, sorpresaz, hartu nien. Nolakorik espero, ez? Hasierako planean, ez zeunden zu. Ez zinen zu irten behar, Joseba Sarrionandiarekin. Trasladatu zuten beste bat, zegoen, eta orduan, geratu zen libre, bi bafle ziren, bi persona behar ziren. Sarri hor zegoen, eta, bueno, beste bigarren bat behar zen aukeratu. Orduan, aukeratu baino gehiago ingenun, sorteoz. Bueno, hartu eta nahi tokatu zizten. Ze posiziotan, deskribatu nola sartu zinen, nola zeunden Kuklila nafle? zen hola, ez? Izatean koniko izatean, orduan baduzu igual goiko partea, baina horrela, Horrela, ez horrela. Sukalde hau etzen nuen gogoratzen? Ez nahiz gogoratzen, keba. Ez nahiz gogoratzen. Bada horako sensazio berezia, ez dakit. Ez dakit. Duela 35 urte, ate hori gurutzatu zenuenean, ze? Jode, sartu ginen urduri, ez dakit urduri, eta pentsatzen, ez genuen ezagutzen. Ez zenengo familia, ez zenengo jendea, eta orduan, bueno. Maiko berezia zen, berezia. Ez nahiz gogoratzen, jode. Ez nahiz gogoratzen, ez nahiz. Irutzen zait ez da alde batik txikiago dala, ez da orduan baina, ez da. Garai hartako sensazioa, ez da zala handiago zala edo, ez dakit. Hementxe, Sarri eta zu. Bai, uste dut, bai. Danetik egiten genuen telebista ikusi, batzen naiz, uste, garai hartan zala kotxe fantastiko dago zerbait. Eta, bueno, gero aurrakin, jolasten ibiltzen ginen atzea eta aurrea, Irati zuen izena, eta berarekin ibiltzen ginen, hor jolasten ginen, eta gero ibiltzen ere bai, irakatsi genion, atzea eta aurrea, eta orduan bere algarak, bere postasun horre, guri ere eragiten zigun alde honean, ez? Alde honetik, ez? Eta behira, ze politia, esaten du, etxe honetara etortzen direnak bere etxean daude. Hori esaten du. Orduan, honea etorri ginen, eta etxe honetakoak ginen.